Dakizuenez, merkatalgune handiek igande zein jaiegunetan irekitzeko asmoa dute eta ahalegin horretan, borroka horretan dihardute. Sindikatuak erabat kontra daude eta borrokan bat egin dute aspaldiko partez. Kalakariok, irudika ezagun, imagina ezagun, biharko eguna, maiatzaren bata, edo datorren igandea, edo zein jaiegun. Ondo ala gaizki ikusiko zenukete merkatalguneak zabalik egotea, Joseba? Nik uste dut gai konplexua dela, eta nik ondo ikusiko nuke malgutasun gehiagorekin jokatzea. Nik ez dakit alde batera edo bestera egin behar dugun, baina behintzat malgutasun puntu bat ere izan beharko litzateke. Ez da, ze askotan galdera da, merkatalguneek zabaldu behar ote dute, eta kazetari zergatik egin behar dute lan igandeetan, edo zerbitzu publikoetan dihardutenek, edo tabernak zergatik egon behar dira zabalik igandeetan adibidez. Beraz, badakit interes asko dagoela jokoan, eta merkatalgune txikien ikuspuntutik agian, ez dela interesgarria, horrek daukan zama ekonomikoaren gatik eta bar, jaiegunetan eta igandetan zabaltzea. Baina, nik uste dut, zuri edo beltz jokatu beharrean seguruenik malgutasunerantza jokatu beharko genukela. Julen, zuri, beltz, gris, nola ikusten duzu? Ez nik garbi aski, nik uste dut, oain igandetan zabaltzeko joera hori, konsumo sistemaren joera dela eta konsumo sistemak nolabait mugarik ez dio jartzen. Nik uste dut, beste egunetan ideki gabe, nahiko hastia badela behar diren gauzak erosteko, eta ez talari arrezkoa beste egunetan idekitzea. Baina, beste egunetan idekiz, sortzen dena da, konsumo gehiago, eta dodikabe, enpresa handiek, almena handia dutenak, etekin gehiago, txiki batzuen kalterako. Eta dodikabe, horrek usten ditugu, langileen lan baldintzak ere, azken finean, txartzen ari direla. Zagatikan, konsumo eta etekin joerak edo ambizioak ez du mugarikan, eta nik uste dut hor, alote beharko litzatekela zorrotz, kasu honetan, behar ez talako, nire duriko, beste egunetan, ez idekitzea komertzioa. Marcos? Ni nire motzean gai hauetan ez dakit oso garbi ikusten duda, baina esate baterako langabetua, edo etorkin berriak eta bar. Hoiek, nik uste dut eskertuko luketela horrelako saltokia handi batean lanpostu bat. Nik uste dut sindikatuek ez dutela eragotzi behar lanpostu berrien sorrera. Egin behar dutena da bermatu lanpostu berri hoien ordutegien eta soldaten duintasuna. Beste alde batetik nik ez dakitegia esan, saltoki handiek igandetan zabalduta irabaziko liratekeen ala ez lanpostuak. Entzun dut sindikatuek esan dutela galduko liratekela, ze galduko lirateke asko, denda txiki asko kitzi beharko lukete. Kalkulu hori zehazki eginda dago? Nik ez dakit. Bittor Lizarri behar dugu Armailetan, Gabon Bittor. Gabon. Zu Arakina zara, eta gainera Gipuzkoako lehenbiziko merkatalgune handiak ezarri ziren inguruan, Oiartzun Aieka horretan, bizirautea lortu duzun horietakoa. Nola ikusiko zenukezuke merkatalgune handiek igandeetan ateak irekitzea, Bittor? Ikusi oso geizki. Lehen gure egoera nahiko kaskarra baldin bada, horrek areagotu ingo luke egoera hoi. Gauz asko aipatu hemen, batzuk igandetan lan eitxeuela, noski hoi geizki dut, zein behar dugu orduan. Oaindik, handitu kopuru hoi, igandien lan egin behar duen jendia, kopuru handitu. Beste aldetik, ez da gizartean eskakizun bat igandetan irekitzea. Hau da, alde batetik gure agintarien bultzakada bat, eta bestetik batez ere hipermerkatuen interesarako gai bat. Zeuk eramaten duzu arategia, Bittor, arrebak laguntzen dizu, neurri batean, baina zuentzat ezinezkoa litzateke igande eta jaiegunetan irekitzea. Hoxe, gure lanbaldintzak asko zokerreguak izango litzateke igandetan ireki behar bagenu. Eta ni bezala, merkatari txiki gehienok egoera hortan gaude. Guk ez ditxe, 20-25 langile turnotan jartzeko eta holako gauzak. Eta gude, nausi baldin bagea de, baita langileak gea. Gure langileekin batea, eotegean. Eta orduan, gure lanbaldintzak eta gure egoera ekonomikoa de bai noski, asko zokarragoa izango litzateke. Eta zer iruditzen zaizu zuri, Bittor, Eusko Jaurlaritzak abiatu duen kanpaina hori, denda txikietan eta komertzio txikietan eta erostezagun animatuz? Kanpaina berez oso ona da.
marketing kanpaina gutzako ona da, baino gure arazoa da horren atzian zer don. Eusko Jaurlaritza jartzo kanpaina abian, atzetik legen bat o dekreton bat gue kontrakoa inai dunean. Orduan kanpaina berez ona da, baino itxeuna da Eusko Jaurlaritzan benetazko jarrera estali. Eta hori da guek gauden kontra. Bittor Lizarribar, eskerrik asko kalakan izateagatik eta bizi iraun luzaroan. Zuei eskerrik asko.